Claro, eta ezin saltatu. Joder, es que oso ilegala da. Hori da toki guztietan bezala. Jesusen ama bedinkatua. Ez berriz ez. Ai. No. Oh. Negarre egingo dut. Bizitza guztiak xautu dut hemen. I shouted all the lives. I shouted. Ziazu aurrera juten. Luzerraren elea. Este hontan ez zaigu ezer ondo aterako, Bai? Doble maurrez naiz. Zurekin egon beharra daukat. Ondo zaude? Ez dakit. Nondik deitzen hauzu? Ez dakit. Ongi da. Lasai. 20 minutu barru neure bulegoan. Ongi. Sarraskia. Sarraskia. Bakarrik nengoen irian zehar. Etxaiak iparraldetik, hegoaldetik, alde guztietatik. Edo zerkekin zezakeen eztanda. Txakurrek ere eraso nituten. Alderdi hartatik behintzat etxea bezala sentitzen nintzen. Hori egia da, baina gero... Dordoka batek ere eraso nituen azkenean. Ez horrela begiratu. 3 solairutako dortoka zen. Burmuinak hankatan. Enaiz erotu. Iria konektatzen zuen autopistara ies egituen gero. Ez dakizu zeinen gaizki zaindua dagoen dena. Nora doa gure peajetako dirua. Nora! Tankerralduin moduko batek eraso nituen orduan. Gira eta bira, Shiba bezala, pilotua Iruñeko errandoietan irteten den horietakoren bat izango zen, edo ez dakit. Etxaien gotorlekura iritsi nintzen orduan. Neureak eta bi ikusi dituen barrura sartzeko. Robotiltzaileak, frankotiratzaileak non nahi. Brasilgo inauterietako dantzariak toki guztietan. Gero, moto bat osteko aukera izatuen. Handik ies egin nahian, baina espaziuntzi bat oldartu zitzaidan. Laserrak, kaioiak, ninjaz jantzitako tximinoak, metalezko zakil bat, gaiekin diretzen. Oso gaizki diseinatutako kotxe batek eraso nituen gero. Zorionez helikoptero aliatu baten laguntza izan nuen. Beno laguntza, kanpotik helduta bidaiatu behar izan nuen. Zer kostako zitzaion atea irekitzea. Orduan, roketier maltzurraren erasoa jasan behar nuen. Flashetza zoom den bezala, baina mekanizatua eta ninja. Are gehiago, bisiletan saltoka ibili nintzen. Esku bakarra zelduta. Orain betakarpianoa betiko mintuta daukat eta ez ditut ordenagailuko xagua erabili. Pasaportura erori nintzen orduan. Txikurri soldaduak bazirela entzuna neukan, baina horrelakorik ez nuen espero. Azkenean alien badarikatuen benetako gotorlekura iritsi nintzen. Badakizu zer denan egotea? Zergatik izan behar nuen guda ontara etorri behar zuena? Zergatik?
Banderaz boltzeko jaioak dira, ogorri txuni eta urdeinak. Hell to the chief entzuten denean, okaino jazurekana begira. Ena ez ni, senatariaren semea. Ena ez ni, zorionek hori, yes. Jargo jarez jaio dira batzuk, elkarren lagun diren oiek. Kobratzailea bueltan diren ordea, azoka bihurtu da etxea. Ena ez ni, milioi dunaren semea. Ena ez ni, zorionek hori, yes. Patriotismoa jarauzten zaien haiek, gudara bidaliko zaituzte. Zazten bat eman behar dugu galdeiezu, erantzuna izango da gehiago. Ena ez ni, militarraren semea. Ena ez ni, zorionek hori. Ena ez ni, zorionek hori. Ena ez ni, zorionek hori. Doble maule. DM. Kantatzen jarri zera momentu batean, badakizu? Bai. Bota dituzun liburuak oraindik lurrean daude, eta liburu guztia jasotzea nahi dut gainera. Zer egingo dut? Atua naza. Eta bota. Beste saiakera bat emango diogu. Eta segurazki honen ondoren ohera. Bai, esto jola. Gaur pasatu, bihar pasatu. Claro, la hora de horren osua hona izan ditekela dirudi, bai, segurazki. Bueno, nahiko dexente lehenengo Kusoge ez alda joku txarra, hau ez da joku txarra. Izan ere iruditzen zait, igual Super Nintendo jokatu da jokorik ontzen da. Nahi gabeko salto hori hau oso erraxiten dut normalean, eta oraingoan misin motza bai. A ber, Navarrak ez dian torroleatzen oraingoan. Eta ea orain eskibatzen ditudan begitako izpiak, ze leheno egondu naiz kriston desastrea. Kostunarena. Azken saiakera da, así que baina benetako azkena, Horlo egitera jumar duda. Ona. Zen gaude, oroitu zen gaudela. Gorrotori gabe, bihotzean lasaitasuna, egutika. Feliperen efea. Hau, bat, bi, hiru. Horrekotan ez dut pasa, Holaxe. Eta jona. Eta izan da pixkat, what the fuck. Bueno, Rocketeer. Holaxe, Rocketeer errex. Eta orain gure
Amets gaiztoetako misilak. Hola bai, posible da. Hola bai. Base bat. Mamutak. Eta hola pasatzen da, pantaila hau. Bihotza hotz. Bueno, ez nun behar ez da ere, beste armaletrin. Hola bai. Aurpegia ikus... Listo? Bueno. Tra efektuak. Barkatu. Cerebro. Paizera. Ez dut kontrolatu, así que amaiera izango da. Nani? Esan dizuet. Pasa dugu, bihotza hotz, bihotza lasai, oso zen, eta pasa dugu, jokua amaitu da. Militarraren semea Enaiz ni Zorioneko ore Zanaiz ni